Kaixo, ongi etorri podcast honetara. Gorputzen burujabetza trans eskubideen aldeko geltoki bat. Hau da Bilgune Feministaren lehenengo podcasta eta momentuz bakarra. Saio honek 3 zati izango ditu, hau lehenengoa da. Ari gera Raio Irratian grabatzen, Zarautzen, orduan alde hortatik eskerrik asko Zarautzeko gaztetxeari eta Raio Irratiko kidei. Gaurko podcast hontan erabiliko dugu espazio hau gaur egun egiten garen borroka bati buruz aritzeko, eta da trans eskubideen aldeko borroka. Ni Danele Sarrigarte naiz eta horri, podcastari buruz, gai hauei buruz hitz egiteko gonbidatu ditugu 2 pertsona, eta dia Kaiali Miner eta Lier Balantzategi Errasti. Ongi etorri, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko. Kaialin da kastaria, idazlea eta militante transfeminista, eta Lier sukaldaria da, aisialdian punk abeslaria, eta orain bertan militantziaren esparruan inpas moduko batean dago, baina ibili da hainbat lekutan eta nahiko luke baitere etorkizunean itzuli. Esan bezala 3 saio izango ditugu, lehenengo saio hontan hitz egingo dugu transpolitikei eta baliabideei buruz. Hurrengo saioetan bigarrenean erreakzio transfoboari buruz, eta azkenik Euskal Herri mailan dozkagun erronken inguruan gai hau dalata, egoera hau dalata. Azteko nahi dizuet galdetu, abertzen muzabeten, eskerrik asko tortzegat eta abertzen muzabeten, hola pixkat arrankatzen joteko. Aztelengo iza da. Aztelengo iza da. Eta nahi kondo gaude aztelengo iza da izateko. Eta berriketarako gogotxu. Bai, igual. Azte buru luze izan da, baina listo. Mamira hasi aurretik bai nahi dizuet galdetu zein izan zen zuentzat lehen erreferentzia trans borrokan. Nik esango nuke lehenengo ezagutza eukinuna edo pertsona trans bat ezagutu nuna, nire kasuan igual nire lagun moio izan zala, baina trans borroka bere eriotzatik etorrita Moises izan zala, Camino de Moises dokumentala daukana, eta, entzako izan zala referente bat, baina egia da baita ere nahiko borrokan bakarrik emandakoa edo perzibitzen nula dokumentala horretan, beti inguratuta, baina nahiko hausnar pertsonala eta kolektibo bezala gerrilla trabolaka Bartzelonan izan zen gainera kontzeptu horrekin transborroka edo juita trans bezala antolatuta, eta netzako hori izan zen izugarria, hasiera batetik esentzialismotikat, transizioen irakurketa oso zabal eta binomial batetik, eta ezagututako jendea da, eta izan da markatu duna gero eraukieten harreman guztia transborrokekin segurazki. Nik egiz esan ez dut erreferente asko euki transborrokan inguruan, eta izan da bastante bide pertsonala, kolektiboek entzun da edo, Barcelona eta Madrilen beti movimendu gehiago edo gondala, baina egize da, nik ez dutela kontaktu zuzena izen, gainera ni pertsonalki militantzian ez nintzen sartu oso gazte, eta gainera zuzeharkatzen zaituan gai badanien, topatzera joatea da erabaki oso kontziente bat eta gogorra, eta orduan berandu heldu zen niretzako. Eta bitxen-bitxartien egon nazen ez Euskal Herri mailan militatzen eta egia da medeak izan zala transfeminismoan behintzat agertu zen lehenengo etoriko referentea, eta gero hortik jente gehiago eratzen eta gero pertsonak ezautzen eta konpartitzen izan da gehiago nire esperientzia. Esan dugun bezala, lehenengo saio honetan batez ere arlo igual formalago batzuei buruz edo arituko gara egoera zein dan, eta hortako lehenengo galdera da ea ze lege egoera dagoen gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan, Araba, Bizkaia, Gipuzkoan, pixkat ze jasotzen duen legeak, ez dakit bide bat ere egin du legedi horrek, pixkat horre buruz zain nahi bezen dute. Egia da, legeak eta entzuleta ikusleak ez sustoik hartzeko orain ematen dutela alako pereza eta asperdura bat, ez? Orduan saiatuko naiz ni bintzat tenizismoetatik ikusten batez ere zer reklamoei edo ze eskariei erantzun dien lege horiek, ez? Ze askotan
legeak esaten da askotan gizarte baino azkarrago doa zela, ez? Eta gero igual aldatu behar dirala, baina aldi berean askotan aktivismo de militantzia baino beranduago. Orduan, bueno, horreka oso kuriosoa gertatzen da hemen ere, ez? Eaen 2012ko legea daukaguna indarrean ez da, euki ditun bi reforma potente, baina guretzako importante dago esatea adibidez, Espainian estatuan hasi zanean debate guztia translegearekin, hemen 2019ko reforma barne, ia lege horrek esaten zituen gauza guztiak onartu diturako. Kenduta adibidez, erregistro katastrala, pues, ez daukagolako estatu propio bat oraindik, eta orduan ez daukagolako gaitasunik denei edo nanean aldatzeko, baina bai beste instituzio askotan, ez? Eta bueno, hori bazegon. Hori jasotzen duna, esan nahi dago, hori azkeneko reforma orain aurten egin danak uste osasun gintzan ematen du salto bat, ez? Genero unitatea bakarra egotetik 3 egotera prometitu du. Hezkuntzan ere bai protokoloen sorrerak, olako gauza konkretuetara jetxi du gauzatzuk egiten ari dianak, beste batzuk jasotze ditunak. Hizkuntzan aldaketa bat, eta hau emango terreno pertsonalera pixkat, justo Moio liburuaren itzulpenean, da zudan elitzutzaia zera horretuko jazu, itzulpena egiten, topatu dugun txoke handienetakoa da, batean oain dela 5 urte, transexualitate eta transgenero kontzeptuak erabiltze genitula modu konkreto eta egoki eta kontzientziaz batean, eta gaur egun batean horiek oso violentoak egiten diala erakurtzeko, ez? Gusteko. Bueno, legeak ere aktualizazio bat egin du zentzu horretan, eta transpertsonez hitz egingo dugu, transrealitatez hitz egingo dugu, ez? Gauza batzu botatzearen, ez dakit, Lier? Bai, superados legeak peraza emuten horrekin, eta nik podcastera gomendatu ninduzunean hasi nintzen irakurtzen apur bat lege hori, porque, nik izan más o menos nondik nola soien, baina, eta, ekarri indo de etxan dauket. Eta, etxeko lanak egin da etorri zera. Bai, azpimarratuta baina ez gazkenien bai, legea da una declaración de intenciones, gero ikusi beko da berse pasetan, porque ni egonaz, jo que se, medikua joeten asegunero, bakize paseta jaten, azkenien, obviamente hau berrize da, dauki bain 6 hilabete gauza gitzeko, baina, bai, berez lege honek protekzio moten zo jantiei, ofizialki pertsona batek bere ongizate bermatzeko. Hor zer ulertu nahi dozu. Praktikarekin aldea handia daka gero gertatzen da benetan zuk. Bai, nire praktikan behintzat, bai, sentitu izan dut hori. Eta aparte gainera, eta obviamente lege danak ondo dauz norbaitzi ondo itxen botz, nik horrez nodez, zaten leba bien, superados horrekin, eta aurrera, eta gero obviamente joan bidez aldatzen eta hori dana. Baina gira da gero praktikan, gero pertsonen esku dagoela responsabilidade hori, eta pertsona horrek ez dauz prest, gizartea ez dauz prest, orduan. Zena ez du da osasun arloko langileen... Bai, nik mediko askokin hartu, porque dauket, tengo un historial clínico que es mío, eta ya está. Baina ez genien, segun ze espezialistotara zoien, badaz pertsona batzuk hartzen da benak denpora zure historia irakurtzeko, eta deitzen zu zure izenakin, eta tratetan zu bezugorosun bezala, baina beste, 90% ez. Orduan ez genien, egunero, como inbiosunien horri aurre, pues lege bau, pues ondo, ondo, benetan, ez nau kontra, gero ez daizela malin interpretau, baina azkenien hori jentiek hartu bidau, ze lege honek izten dau jentien gan egun responsabilidade. Bai, azkenien bai, kampainak egingo dira transfobiari aurre egiteko, baina gero itxen bozu beste hezkuntzan kanpaina bat, eta ez bozu ikuspegi transa kontuan hartzen, niri kanpaina espezifiko batek ez duz balixo, porque hor dau representatibitatea, hor dau beste dana, ez? Orduan, azkenean, praktikan ikusten diez legiek bai edo ez. Beste dana azkenean da apur bat. Ez dakit. Bai. Nik bereina gehiago, nik igual ezagutzen duten ambitoari lotuta, hezkuntzari lotuta, ez? Guke, hiera kooperatibatik ere lan egiten dugu askotan bai formakuntzekin, bai esku hartzekin, bai aholkularitzak ematen eskoletan, ez? Eta, ikusi dugu orain arte, bi motivazio daitezkela gu edo beste donor deitzeko, ez? Bat izan daitekela eskolaren interes propioa edo ardura propioa edo askotan kasu bat daukagu eta orduan susto horrek bultzatuta izaten dela, baina orduan badago borondate horren
esku, eta bestea udalek bali maukate, udal konkretu bate, bali maukak ezka zehatz bat, eta bere herriko eskolei eman nahi dien zerbitzu edo formakuntza bat izatea, ez? Nik ez deten oso ondo ulertzen lege honekin, bete beharrezkotasuna noraino iristen dan, edo ez, Eta esango gauza bat, beti esaten duguna edo zein legerekin, baina rekurso hori gabe legeak, orduan nik jakin nahi orain gobernu berri zahar bat eukiko dugun honetan, zenbateko inbertsioa sartuko zaion translege honi, ez? Eta horrek baldintzatuko du, guztia, ez? Formakuntza asko aipatzen da, ez? Profesionalena, bat ez, baina, bueno, nork emango duen, eta non emango dan. EAeko egoera aipatu dugu, baina Nafarrokoa eta Ipar Euskal Herrikoa baita ere genuke komentatu, ez dakit Nafarrokoa pixka bat ezagutzen dezuten, edo nahi zuen zerbait komentatu horren arira. Ez dakit oso desberdina da negia esan. Ez da oso desberdina, baditu matiz batzuk oso konkretuak, orain memoriz nahi ziuliko, baina bai badakitena da, lehenago Espainiako translegea zen momentuan bai behiratzen egon dugina, eta esatzen zala asko, EAkoak ja baldintza horiek betetzen zituela, eta Nafarroakoak praktikoki ere bai, ez? Biek dituzte utxunantzekoak, ez bitartasunaren errekonozimendua, osasungintzan beti daude hobetu beharreko gauzak, edo unidade konkretuetatikat, eta bar, baina nik uste oso antzekoa dela, eta ez bada norbaitek zuzena zala, eta segurazki baduela gauza konkretuagoak, baina uste ez, eta Ipar Euskal Herrikoa ez, bat ere kontrolatzen, Bai, Ipar Euskal Herrikoaren arira, iaz egin genunez, honekin lotu dagoen jardunaldi bat, horta bakaleran egon zen Frantziako estatuko transaktibista eta kazetari bat, Talmadesta hor, izketan, eta ekarri dut apunteak, baina labur bildu egingo bet, baina hemen liburuxka hontan badago, bera kontatu zuan hainbat arlo narira, bere impresioa bazan, nolabait, nire sentsazioa izan zen ez dakit, aurreratuago bezala ikuste zuala transborroka batzuk eta hegoaldean esan dezagun. Baina, berak aipatzen zuan, azkenan arazoak erantzekoa dira ez, aipatzen zuan oso prozesu juridikoak izatea, adibez izena aldatzearen erregistroan bastante komplikatua zala eta joan bar zinala paile baten gana, eta oso txosten luze bat egin, hori aipatzen zuan, gero baitere aipatzen zuan, zegoela erakunde bat hortaz arduratzen zana, eta izena aldatu zutela, zan erakunde bat, bastanteko salaketak eta jaso zitunak mugimendu transaren partetik, eta aldatu zutela, eta orain beste orain justu ere izenean dago aldaketa bat, ez? Erakundearen izenean agertzen zen lehen transexualitatea, eta orain agertzen da pertsona transgeneroa. Orduan, hor badago ez ikusten da aldaketa bat, ziur aski militantzien partetik bultzatua, baina oraindik ere ez zala ikusi horrek zelako eragina dut izan. Baina pezuan hori baita ere interbentzioak egin nahi izan ez gero osasungintza publikoan egiteko arazoak, eta horrek azkenean dakarrela pertsona batzuk egin nahi izatea da beste pertsona batzuk ez, eta gero baitere diskurtso antitransen zabalkundea eta eskuin muturraren zabalkundea, hori ere arazo gisa. Baina, nahi betuzo gauza konkretuagoak, lege mailan oso berria da, emeretzikoa da beraien lege espezifikoa, eta, hori azkenan Ipar Euskal Herriko jendeari ere horrela erabiltzen dio. Eta hori ipatuta, zuek ze helburuei buruz edo pixka bat jarriko gara hitz egiten, ezakiz lehentasunezko helbururik ikusten duzuen edo punturiko bereziki azpimarratu nahi zenekotena? Nik uste, bat praktikara bultatu ez da berrez hartuko nazo. Azkenean medikuntzan eta hezkuntzan bebai praktikan bertatzen da askotan da zela bibide, ez? Da bide honak alde txarra. Zein bertan eta txarra, egun, nire galetzen bidezun, ez? Baina, adibidez origen eta egia da ziketrizazioa ez dela berrezkoa, ez dela ziketria praktikoa zabehar, baina basatzen bazia hobeto. Osea, ez era joan behar, baina errezken zute bidea. Orduan, ze puntutara arte hori da benetan despartuan guztizioa, ez? Edo, nahi duzu hormona, gero mastectomia, lo que sea, bakoitzak bere nahi dagoena.
Baina, prozesu bat egin orden bat, zuk uste zora batzen orden. Nik nahi bat gauza bat eta bestea ezin dut erabaki. Orduan, ez da izan aldatzeko da igual. Nik hauen gurot izan aldatu, baina ez dut gure jena aldatu, ez nahi zomak. Orduan, sí. Te tienes que cambiar el nombre por uso común. Dokumentu pila bat bildu behar dira, diretzen hartu zu dokumentu bat esaten, zer gaitin adizun aldatu izena, obviamente ez esan behar duzu. Obviamente. Eta medikoak inigo, zu joaten basara medikoa ez duzu, ya de niño jugaba con balones de fútbol y tal, y todo bien, ya está, zu gure zuzan finzon bat izen. Eta hori gindu dago, estaban ondo dago, estaban. Ez da ondo, eta igual lortuko zue, eta baina esken bidie oso ikusi da. Eta azkenien jente asko, ni sartuta, erabiltzen dugu beste bide bat hartzea, ez dana erosasun publikoa. Porque bestelan ezin da. Osa, tramitia da, en plan, nik ez dugu gure horren kontra joan egonero. Tambien, hau da, anécdota personal, médico batekin berbetan ez dakiz esaten jo, es que tú tal, ese es el primer médico señor que puso que yo era una persona trans en el informe. Eta gara esan, galdera bat ditzen, eta bien. Eta de repente hizo una pausa dramática y dice, soy gay, y yo. Vale. Entonces, pregúntame todo lo que quieras, por favor. ¿Sabes que sí? No, es que yo con mi compañera he pensado muchas veces en dar charlas para concienciar a los médicos, pero claro, entonces me dejarían de hablar, yo. Eta profesional batek esan da. Justo aipatu ez duen hori guztian, ez, como eredu bide jakin bajarretzen baldin bazua erreskeko dutela hori goratzen ez talek ere komentatzen zuela, nolabait komentatzen ziotela galderak, nolabait kasi ondo ikusita edo iritsi zehala onartzera transizio bat, baldin eta pasatzen bazinean genero eskema bitarren kontuko genero batetik eskema bitarren kontuko beste genero batera, eta gainera bukatzen bazu hetero izaten. Como esatea, hori eta esate zutela ez erantzun zerala bi, o ez erantzun zerala berdundu. Beste zerbait. Eta ez gitarra zarela eten mozu ja, X, eta gauza asko ya estaz nahi gainen. Eta nik ezautzen jentie que ha hecho perfos de ir con su novia con minifalda para, o sea, eta obviamente jende horrek itzen da hori bida dolako. Eta obviamente zure burua arra dukotzu eta pres basauz hortik pasatzera, pero hortik pasa la vida, ¿verdad? Bueno, eta ez dira igual izan ez dara elkarre kontra jarriak, ez aldezu esan, es mi eskubide batzuko zerbait lortzeko, helburua lortzeko egingo hori, baina jarraitu kontestatzen baitere eredu hori dela azten hartzen duana. Nik uste dut, hau nik hasieratik lehen aipatu dut justo berria trabalaka, beraiek bai dela 15 urte bidea moduko bat zeukaten nola aurre egin eta nola trampeatu nola bere sistema eta trampeatzea ezan antzerki bat, oso badugu genero ere ikia dela eta perfo bat dela hortzan erabat ez da superviventzia estrategia gisa ez, eta heteroetan heteroena eta horiek. Bai. Helbururik orduan ikuste bezala burrera konkretuak edo lehentasunak onorantz jo edo hau gero jarraituko dugu, baina justo esparru konkretu hontan kontuan hartu esan dezuena ez, diala oso gauza oso ritmo gelduak dazkatenak eta agian zuek ez zaudete hainbeste hor lanean, baina dibez hezkuntzaren kasuan edo ez dakit, ikusten dezuen zerbait ipatu niko zenuketena helburu gisa. A ber, pertsonalki uste dut lege honek ez da bera inor deseru jartzen. Eta hori arrazoa da. Orduan, eta motzera helburu bat esaiteko deseratu zartasun pizka jartzen nahi gainean, eta claro, gai deseroso baten, lege batek ez bada guinar deseroso jartzen, esan guratsua da. Uste dut, hori bada, eta azkenean, osea, transgai hauretzen bada desirazis batetik, jende asko garatzen da kanpo, estelan, mundu tanan muga da cis izatea. Pero hablo de feas, gordas, negras, cojas, me igual, trans. Si todo el mundo el deseo ser cis, azkenean beste dana garatzen da kanpoa. Eta beste dana da deserosoa. Orduan, translore batek hegemoniari egiten badio como... Jameto bai edo...
pues hori aldatzea, pues izango zen como clave bat, salta sorpresa. Son que me importela, pero baina azkenean bai atorru terminazioa baina ze terminatan, ez? Noren eskuarko Baina nator eta eren izan dut ez, legeak askotan datoz, esaten da doazela izartea bainoren hau, baina beste asko, baina berandu hau niko aipatu dugu jende asko doa pentsatzen, militatzen, baina baita ere gorpuzten, zer nahi duen transitatu guzti horrek, eta noski superadaz nago erosko bani bada ez dela nekoa. Permitu izaten dut, transarazoa, kakotx guztiek inortu dadeia, transarazoa uste bani badago hasi eta bukatzen dela transgorputz batean, partxeatzen ari gara gizarte bezala gauzapi bat ez, egia da legea bermatu behar duela transgorputz horren ukitzan eskubide eta aukera guztiak, baina bezizu galdu behar begira da daukagura gizarte bat erabat binomiala eta hori dela trans izaerak egotearen arrazen bakarra. Gizarte binomiala da, ez da nire esaten dut, hanik pertsona fiz bezala ez nahizela inorritza diteko transmoten hautik, baina bai sistema bitar hori dinamitatu nahi den norbaiten gorputzetik eta uset hori dela ardu. Nire esaten diet eskolean oso ondo tratatu umetransak, ze hori da izatea pertsona bat amablea bidez, ez? Hori lege batek ez du jaso behar, baina kuestionatu baita ere zure iris eta heteronorma guztiak. Orduan, hori lege batek ez egin jaso behar du, baina hori guk militantziatik usotok tira dago. Bai, nik gero zuei entzun da pixka etorri zelan aburra betere da azkenean beti kontakizun bakar bat dagoenean ez ere guztietan, baina honetan ere bai ikusi da ez, bai dagoela modu bat izateko edo zer gauza eta oso arazotxua dela ez izatea kapazak ikusteko gauza bat baino gehiago aldi berean eta zentzu hortan bidea baino gehiago konsideratzea ez, eta horre gale bai egon liteke lanketa bat egiten dian galdeketa mota horietan edo, baina, hori igual begira da basartzea transferida bat eta ez zikusetzen zen ez? Bai, azkenean da pizkat guri gore eroso egingo zaigu bai, zentrismoa pizkat zentroan dago eta hori dago como transinklusibidadia bai, baina zentrismoan barruan. Bai. Horrek bidea apurkera bat. Hori da, pizkat. Ezakin nahi zuen, egun dezu laburpen pixka bat ezakin nahi zuen nola como ideiaren bat azpimarratu gehiago argiaratu da din, pilula gisa, gero horri txiki bat egiteko. Nik gauza bat behar zuen pixka bat komentatzeko eta uste dezana tontakeria eta bai egon daitezkela instituzio eta movimenduen arteko elkarlan bat da EAeko legearen azkenean reformak memoriari edo transek bizitzen edo LGTB bizitzen memoriari apartado txor jarri diola eta por lo que me toca, baina baita ere usteet movimendu bezala oso inberrente dara astea memoria egiten, bai erreparazioa lotuta, baina baita ere darako modu bat bizitza horiek importanteak izan direla eta izango direla gogoratzeko modu bat eta ez nahi zibiltasuna itzaren oso aldeko, baina bai identifikatzen du askotan gure existentzia aktuala ere bai atzera behirako horrek. Ordu, bai, hola pixka bat bakarrik eskatatzea atikan. Ja, amaitzera nuegu pixkanaka eta amaitzeko gomendio bat bana eskatuko zuen, nik ere eman bat. Liburu, film, poema, elkarrezketa... Bera, nik, hau da, berdina da eta super originala izan honaiz. Por Preciaren Orlando gomendatuko dut. Ezen beste, bai, cinematografiko kita da, baina ezen beste nik kontrolatzen zelako. Zirri ematik usteko paiz jantzite. Efectivamente, ezen garen esaten Frantzian nola ematen dituzten dokumentua, esaten nik ikustado perezina hori. Ez baina, bai dituzten interesantea, guk ere bai transfeminista eta kuirrarenan honetan, oraindik klasifikatzen ditugu transak, transizioak eta egoerak eta pelikula ikusten duazen enean. Momentu batez ahaztutzea pentsatzetik, hau izango da, albeukiko dut alumnea transitatzen, momentu batean ariketa hori jutotan difuminatzen eta benetan ez ikusten
gure bitxiko ederren mundu bat, galdera guztiek bultzatu gabe, ez? Eta hori nintzako da gozta bat burua petatzen denean horrela, bi tapakarri pasa zait, hola, kuil jardunaldi batzutan 15 egunekoa kanpaldi bazaren ja, general benetan ja zango zabat, berat residuala, eta pelikulak ere hori zorra naziztik. Ordu nortik interesanten entzuz. Liburuak, sí, Miquel Misen, En la conquista del cuerpo equivocado, liburua, niretzako izan zen inflexio puntu oso handi bat, eta gainera, pues, jo que se, nire amaren momentzen ikusiko nien, bada gainera irakurketa errez bat uste dut, eta nik norbaitek abetzen zuen, pues, normalen liburu hori bat gomendatu izan. Bai, nik ere utzi dut liburu hori jola handia esatzena, como zehose kuskat, bai. Nik gomendatuko ez liburu bat ere bai, eta da La Santita, Mafe Moscosolena, ikuin liburua da, orain txatera da. Eta Mafe da Ekuadorrekoa, daramatza bastante denbora, bastante urte Europa bizitzen, Europakoen bat lekutan, orain Bartzelonan dago. Eta, bueno, esango nuke oroar gizakiei eta animaliei eta danari buruzko ikuspegi bastante ez ditar bat lantzen duela, eta gara daude zehazki ipuin batzuk La Santita bera, eta horrengoa soap operaren Shakira lantzen dutena pixkat, agertzen dira pertsonai ez ditarrak transak, eta oso liburua benetan oso gomendagarria da. Eta bera antropologa da baitere Moskoso lanbidez, eta Shakira den komunitatea agertzen da. Ekuadorreko kostan bizi dutena, dauden bestela beste kultura ez okzidentalizatu batzuetan genero bertzeko beste modu ezain binarioak, bale adibide bat. Eta hor konkretuki lantzen da, baina oroak liburu osoa oso gomendagarria da. Eta horrekin, lehenko saioa batzitzen dago dugu, eta beste bi egongo dira, orduan, Alexeñarekin. Eta eskerrik asko zuen. Aio!